Y lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ongi etorri Freeze of Glory bi Medieval honetara Steamen doainik dagoen joko bat edo oparitzen ari ziren joko bat edo hemen gaude frogatxe, badakizue estrategia jokoa gogoko ditugula, baina ez garela oso onak baina dira. Ongaitezen jokoa frogatzeraz normala den moduan batitorea. Eta aurrera. Hemen. Horrekoan probatu genuen bertsio greziarra edo, eta orain bertsio erdiaroko bertsioa. Kastetxo bat. Vale.
Vale. El flanco, tío.
¿Dónde me entró? Vale. Pasa.
bai. Pilak esan dut. Horrela zelbiti. Beno laguno, gau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur.